lana eta osasuna, eta gozik izan dira, importantia. Lehenengo gauzi osasune eta lana eukitzi. Eta gero gustatu ziten, loterien zoze tokatza zaten, eta ingo nuke estudentzi ezkau da urte bete mundun zehar ibili pixken mundu ezatzen. Osasune eta profesor Euskal Herria. Ni datorren urte eskatzen dut, lana, osasune eta gehien ambientia. Eskatzen urte berri hon, osasuna eta lana. Berdi zitzen. Eso es todo el que es que yo digo, no es así. Berdina. Dano ondo itxean izatea eta Ni 2017 eskatzen jot, osasun ona eta nire hiloa kloen ongitorri. Laguntzunekin, holaxe, bat hartzeko aukera berriz ere eukitzea. Euskal Herria eskatzea eta presu getxine eukitzi eta holako, ez? Orte horri eskatzea dutena da lehendabizi osasune eta baita ere ingurue ondo dadin, etorriko jen erronka berri aurre egiteko inderra eta pilo bat ikasti, beste urte betez baita ere. Aurten bezala, eukiz aurre osasune eta denbori, mendire gute dut nahi duz egiteko. Oparatasun gehiago dira jendintzako, dauden egoera honetan krisi horretan, egon bat behartetxe den, eta bizkatu gertetzen. Nik 2017 eskatzen diotena da euskal peso guztiak etxea hartzea. Eskatzen dut 2017, viaje arbatitien, eta, horrekin, pero hori izatea, osasune, lana,